Egunon, eskerrik asko legebiltzarburu Andrea, egunon legebiltzarkide guztioi, eta gaur bereziki gaur pleno jarraitzera etorri zareten Euskal Herriko pensionisten mugimenduko kidei. Esan behar dizuet gaur Euskal Herria Bildurentzat oso egun berezia dela, egun historikoa esan daiteke, herritar talde batek proposatutako lege ekimen bat datorrelako legebiltzar honetara, eta horrek duen sakontasun demokratikoarekin heldu beharko genioke gaurko eztabaidari. Ze gaur hemen gertatuko denak sakontasun demokratiko handia daka. Demokrazia parte hartzailea denean demokratikoagoa delako. Horregatik, eta esan behar dizuet nahiko emozionatua nagola gaur hemen herritarrak ikusteagatik, eta gaur atril honetan emakume pentsiodun hau beren 8 urtetako ibilbide honi eta borroka bide bati hitza jartzeagatik, eskerrak eman nahi dizkiogu zailtasun guztien gainetik herri ekimen legegile hau aurrera eramaten lagundu dezuten eta bultzatu dezuten talde eragileari. Ana Mezori, hemen ekimen hori defendatzeagatik, sinadurak biltzen aritu zareten guztioi eta baita ere sinatu duten herritar guztioi, demokrazia zuzeneko ariketa handi honetan parte hartzeagatik. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak pentsio oso baxuekin bizi diren pertsonen inguruko bere kezka ekarri du legebiltzar honetara ekimen honen bitartez, ez? Eta hemen esaten zen bezala, helmen handiko pertsonen bizitzan, helmen handiko auzi bat da legebiltzar honetara ekarri dutena. Eta orain, osoko bilkurak erabaki behar duena da, herritarren kezka hori agenda politikoan sartzeari atea irekitzen diogun edo atea ixten diogun. Hori da gaurko debatea, ez? Ea bidea ematen diogun, hain helmen handikoa den gai honi, honen inguruan hemen eztabaidatzeari, adituak entzuteari, bakoitzak bere proposamenak ekartzeari, bakoitzak bere proposamenak edo bakoitzak besteak egin dituzte proposamenen inguruan eztabaidatzeari, eta bukaeran horren inguruko bozka emateari. Eta hemen esan bezala kontuan izanik zuek ekimen honi segurunik ezezko emango diozutenak, gehiengo oso bat duzutela eta bermatua dagola zuen kriterioa gainenduko dela, uste dut gaur oso agerian geratzen dena eztabaidari ezetza ematea dela jokoan dagona. Eta hori oso gauza larria dela esango nuke. Aintzat hartzeko izapidearen bidez, hemen erabakiko dugula da herritarren eskura jartzen dugun agenda politikoan eragiteko gaitasuna. Eta esan bezala hori sakontasun politiko kontua da, eta uste dut ondo neurtu beharko litzakela zein den gaur horren inguruan bakoitzak hartzen duen posizioa. Argi dago Euskal Herria Bilduko legebiltzarkideok baiezkoa emango diogula gaur pentsio duinak bermatzea eta horren bestean pentsio bizitza duinak bermatzea helburu duen herri ekimen legegileari. Batetik, mahaigaineratzen den aldarria, eskaria, gaia justua delako, justiziazkoa da pentsio duinak aldarrikatzea eta horiek egikaritzeko mekanismoak bilatzea. Uste edozein gobernu duina den gobernu batek preokupazio hori eduki beharko lukela. Eta gainera, iruditzen zaigu eztabaida pertinentea dela, aspalditik dakigulako, pentsio oso baxuekin bizi diren milaka herritar ditugula gurean, bereziki emakumeak, eta aspalditik dakigulako gure babeserako erramienten helmuga kasu hauetan oso mugatua dela. Eta herritar asko daudela prekarietateara kondenatuak inolako babesik gabe. Eta bestetik, baiezko emango diogu ekimen honi, ikuspegi demokratiko batetik, 155.000 herritarrek egiten diguten eskaerak gure begirune eta errespeto guztia merezi duela uste dugulako. 155.000 sinadura bildu ditu ekimen honek. Sindikato guztien babesa dauka, eragile sozial eta politiko askoren babesa dauka. Uste dut hori oso aintzakotzat hartzeko kontua da. Ez dut uste ekimen legebiltzar honetan horrelako babesa izan duen inolako ekimenik izan denik honen aurretik. Uste dut horrek reflexiorako eman beharko ligukela, ze 155.000 sinadura asko dira. Bada legebiltzar honetan, horiek baino bozka gutxiagokin talde parlamentarioa duen alderdirik, eta guk hori erabat errespetatzen dugu. Beraz,
Pentsa ze balio duten 155.000 sinadura horiek. Hoy Euskal Herria Bildu dirá que sí a esta iniciativa legislativa popular porque consideramos que estamos obligadas a incorporar a la agenda política esta preocupación que hoy se nos plantea y la petición de debatir sobre mecanismos para garantizar pensiones dignas que se ha expresado en esta iniciativa legislativa popular con más de 145.000 personas firmantes. Entendemos que la participación ciudadana no se puede limitar a votar cada 4 años. Se necesitan también ventanas para que la ciudadanía lleve su voz y sus propuestas a las instituciones y la iniciativa legislativa popular, esa es una de esas ventanas y hoy no deberíamos cerrarla. Baiezko botoa emango dugu garrantzitsua iruditzen zaigulako herritarren parte hartzea eta baiezko emango dugu parlamentuaren prestutasuna elkarrizketarako ere oso garrantzitsua iruditzen zaigulako. Horrela sendotzen da gure autogobernua gizartearen eta instituzioaren artean zubiak eraikiz. Esaten nuen bezala, pentsiodunek mahaigaineratutako aldarrikapena justua eta pertinentea da gure ustez. El lehendakari Torres señaló en la rueda de prensa para presentar la conclusión a la que había llegado el Gobierno en relación a la iniciativa legislativa popular y para justificar su negativa o su criterio desfavorable, pues que esta iniciativa era innecesaria y contraria a la coherencia actual del sistema de la renta de garantía de ingresos. Innecesaria es una palabra muy gorda, Gauza da, diru sarrerak bermatzeko errentaren jasotzeko eskubidea izan, baina eskatzen ez dutenen persona kopurua oso handia dela, errealitate ezaguna, konstatatua eta eztabaidatua dela, nik ez dakit zenbat aldiz eztabaidatu dugun hemen gurean, eta Jaurlaritzak izena ere jarri dio, non take up, horri buruz ere hitz egin genuen. Gainera, badakigu, diru sarrerak bermatzeko errentaren sistema sartzen ez direnen ehunekoa, banaiko egonkor mantendu dela 2012tik. Beraz, ez da arazo koiuntural bat, denboran mantentzen den errealitate baten aurrean gaude. Eta gainera badakigu eskubidea izan eta jasotzen ez dutenen aldea bereziki handia dela pentsiodunen kasuan. Batez ere emakume pentsiodunen kasuan. Eta horren atzean arrazoi desberdina daude, baina badakigu horrela dela. Eta badakigu baitarre horrek sistemaren eraginkortasuna ere mugatzen duela. Eta horren bestez, premiazkoa da, gure iritziz behintzat, non take up hori murrizteko mekanismoak aktibatzea. Horren inguruko azterlana egina du Jaurlaritzak, beraz horren jakitun gera, baina momentuz ez da ezer egin. Eta txostenean bertan onartzen da, pentsiodunek dituzten bizikidetza unitatetan diru sarrerak bermatzeko errentaren helmena 30-40%, bueltakoa baino ez dela, ez? Eta datu horretan datu horiek, bere horretan, uste dut, neurriak hartzeko modukoak direla, ez? Baina esan bezala Jaurlaritzak ez du neurririk hartu, are gehiago. Horrelako egoerei diru sarrerak bermatzeko errentaren bitartez erantzuteko planteatu diren ekimen guztiei, bai pentsiodunek aurkeztutakoak, bai gure taldeak aurkeztutakoei, ezezko borobila eman zaie beti. Tartean adibidez, azkena, diru sarrerak bermatzeko errentaren osagarria, zeraren bitartez, ofizioz tramitatzeko eskaerari. Horri ere, ezetz esan zaio orain arte. Eta datuak ere oso deigarriak dira, ez? Hay 240.000 pensiones inferiores al SMI, pero apenas llega al 7% las personas que perciben la renta de garantía de ingresos. Y el porcentaje baja al 5,77% en el caso de las mujeres. Hay 68.627 pensiones por debajo de los 600 euros mensuales. De ellas, 53.573 son mujeres. Solo 17.000 perciben el complemento de la RGI. Beraz, Torres jaunak esan zuen auzia bideratua dagoela RGIaren bitartez, baina horrez da horrela, auzia ez dago bideratua, y creo que los datos evidencian que el debate que se nos plantea en el movimiento de pensionistas es absolutamente pertinente. Eta bereziki pertinentea da, bizitza osoan zehar, zaintzen egon ondoren, zaintzara kondenatuak izan ondoren, orain prekarietatea kondenatuak diran emakume guzti horientzako, ez? Horientzako bereziki pertinentea da. Esta semana se ha celebrado, el Gobierno vasco ha celebrado unas jornadas sobre la reducción de la brecha de género. Pues aquí tenemos una iniciativa que podía permitir ahondar
o profundizar en los mecanismos necesarios para reducir esa brecha de género, que ya se ha explicado aquí, que es enorme en el caso también de las pensiones, pero curiosamente también a esto parece que se va a decir que no. Se hablaba también de la insostenibilidad del sistema, ¿no? Sabemos, y también de esto hemos debatido, que el criterio de este Gobierno, del Partido Nacionalista Vasco y el Partido Socialista, es siempre el del control presupuestario férreo en lo referente a los sistemas de protección. Es así, lo hemos debatido, nosotros no estamos de acuerdo, pero yo sí que quisiera poner un debate encima de la mesa. ¿Es sostenible tener un montón de personas, especialmente mujeres, en situación de precariedad vital, sin tomar ningún tipo de medida para corregirlo para un gobierno decente? Diría que los criterios de sostenibilidad deberían ser revisados. Konpetentziaren auzia ere aterako da baita ere Jaurlaritzak egindako txostenean, eta egia da, ez dugu eskumenik pentsio duinak erabakitzeko, baina personen babesa eta zaintzarako konpetentzia esklusiboa dugu. Eta esaten dut, pena da, pentsio duinak erabakitzeko eskumenik ez eukitzea hemen, eta uste dut honek ere berriz ere jartzen duela mahai gainean estatus politiko berriaren gaia agendaren erdigunean kokatzea, ez? Ze pentsa, etorriko balitz gizarte segurantzaren kudeaketaren erregimena honea ekarrita ere, ez genuke eskumenik esango pentsio duin batzuk hemen definitu ahal izateko. Ez genuke izango. Beraz, uste dut, honek ere agerian uzten duela gure herritarren babeserako funtsezko dugula estatus berriaren inguruko eztabaida. Eta esaten da, pentsioen osagarri hori artikulatzeko ez dugula kompetentziarik, atzo EAJ kaleratutako posizioan hori agertzen zen, baina gogoratu nahi dut, eta denboran atzera eginda, 2008an EAJak ere babesten zuela pentsioen osagarri hori, alargunentzako eta pentsiodunentzako, eta irakurri nituen Ortuzar beraren hitzak, eta orduan 2008an kexu zen, alderdi sozialistak hemen gauza bat bozkatu zuelako eta gero Madriden atzetik beste gauza batzuk egin zitulako. Baina osagarri hori, gaur hemen planteatzen den formula, 2008an ere EAJak babesten zuen. Eta gauza gogoratzen hasita, gogoratu nahiko nuke baita ere, 2018an dirusarrerak bermatzeko errentan EAJak eta PSek burutu zituzten murrizketen aurretik, orduan dirusarrerak bermatzeko errentaren komplementoak gutxieneko soldataraino komplementatzen zituela pensioak. Beraz, hori ere, orain ezinezko eta insostenible konsideratzen den hori ere, posible izan duzen murrizketak aplikatu ziren arte. Beraz, arazo bat badugu, eta badugu beharra mekanismoak aktibatzeko. Beraz, ikuspegi horretatik guretzako eztabaida hau pertinentea da. Eta gero dago, eztabaida honen parte ikuspegi nahi bada demokratikoa eta guretzako oso garrantzitsua dena, ez? Ze hemen aipatu da, herritarrei legeak proposatzeko aukera ematen zaie, hainbat muga eta zailtasun gainditu behar dituzte, esan behar da oztopoz beteriko bidea dela herri ekimen legegileen aurkezpena, oso zaila da herri ekimen legegile bat armatzea. Hemen gainera Euskal Herrian muga gehiago dituen formula da bat, gure eskumenetik ateratzen ez diren ekimenetara mugatutako proposamenak izan behar direlako herri ekimen legegilearen bitartez aurkezten direla. 7.000 sinadura aurkeztu behar dira Nafarroan, 30.000 sinadura aurkeztu behar dira Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian, 155.000 gora lortu ditu herri ekimen honek, gogoratu nahi du, Eta oztopoz beteriko bidea egin eta gero, legebiltzar honek ematen du egingo duela betikoa. Betikoa, eta da, 155.000 herritarren eztabaidarako eskaerari atea ixtea. Eta horrek herritarren partaidetzari oso leku gutxi uzten dio. Ze horri esaten zaio ezetz? Pentsiodunen proposatutako formula izan daiteke egokiagoa edo ez, puntu batzuk izan ditzak ez zalantzagarriak edo ez, batzuk izango dituzte arazoak edo ez, nera etortzen diren lege proposamen guztiak bezala. Baina eztabaida ditzagun. Eztabaida ditzagun. Zan dezagun agenda politikoan. Eztabaida dezagun. Eta seguro nago,
hemen askotan pasaden bezala eta aurrekariak badaude, elkarrizketa hori emankorra bada, horren emaitza izan daitekela denok asebetetzen gaituen formula bat. Eta elkarrizketa emankorra ez baldin bada, gehiengo osoa duzue, zuen kriterio aplikatzeko. Beraz, momentu honetan, eztabaidari 155.000 herritarrek eskatutako eztabaidari, helmen handiko gai baten inguruan eztabaidatzeari esaten zaio ezetz, eta uste dugu hori ezinezkoa dela. Desde nuestro punto de vista, no se puede despejar la petición de incorporar a la agenda política una preocupación mostrada por 145.000 ciudadanos y ciudadanas con un debate de media hora. Yo no he entendido que no vayan a participar en la chanda de en contra, espero que sí. Pero creo que ese es un error que no permite crear puentes con la ciudadanía, ¿no? Eta iruditzen zaigu hori ikuspegi demokratiko batetik akatz handia dela. Legealdi hau hasi genuen desafekzio politikoa hitz egiten. Herritarren politika eta erakundekiko agertzen duten desafekzioa eta urruntasuna oso kezkatuta. Urrutira joan gabe, pasadan ostegunean, politika orokorreko plenoan esaten zen hemen, tabernan edo kalean dauden gaietaz hitz egin behar dugula, ez? Herritarren kezka diren horietaz hitz egin behar genuela legebiltzar honetan ausardiaz. Se hablaba de la necesidad de conectar con la ciudadanía, de que no podemos dar la espalda ni vivir en mundos paralelos en los que vive la gente que nos vota. Se habló de preservar la conexión política y ciudadanía. Y de hablar no solo de lo que habla la gente, sino también de dar respuesta a estos temas que están en la calle. Urte politiko berria herritarren kezkak entzun eta erantzunak emateko prest gaudela erakutsi, eta haratago herritarrekin batera erantzun horiek diseinatzeko eta adosteko aukera bat eskuartean dugula hasten dugu. Eta uste dut horrek bakarrik baiezko botoa ahalbidetzen duela. Akats izugarria izango litzateke aukera horri ezezkoa ematea. Hemen pentsiodunek eta aurretik egon diren adierazpenetan aipatu dituzte haserrea, aipatu dituzte harridura, aipatu dute decepzioa, frustrazioa. Horietanak erabili dituzte pentsiodunek ILP honen bueltan bizitatuak deskribatzeko. Esan zuten engainatuak sentitu direla gobernuaren ebazpen hori ateratzenean. Hitzpotoloak dira desafekzio politikoarekin amaitzea helburu duen gobernu batentzat. Herritarrek ez omen dituzte gure eztabaida jarraitzen, hori ere esan zen ostegunean. Ze iruditzen zaizue pentsatuko dutela gaur herri ekimen honek ezezkoa jasotzen badu? ¿Ustedes se creen que a alguien le va a quedar ganas de seguir los debates que se dan en este Parlamento cuando se despeja con un debate de media hora una iniciativa de alto impacto social apoyada por 145.000 personas? Pues no sé. Pleno horretan bertan lehendakariak esan zuen gobernuak ez zuela dana ondo egin, ez? Eta aipatzen zituen bi adibide, baino bat zen gizarte arrakalarena, ez? Herritarren artean desberdintasunak gutxitzearen aipatzen zuen, ez? Eta esaten zuen arlo horretan aurrera aurrerago joan behartzela, ez? Herri bat ez delako justua herritarren arteko arrakalak badira, hori esan zuen lehendakariak. Arrakalak murrizteko aukera ere eskaintzen digu honen inguruko eztabaida honek, ILP honen inguruko eztabaida honek. Eta enuke pentsatzu nahi, gaizki egindakoak identifikatuta, zuzentzeko biderik ez hartzea, lehendakari jauna. Lehendakari hau zetorren beste inpronta bat markatzera, hau gobernu berria da, kooperazioaz hitz egiten da asko, herritarrei entzuteaz, elkarrekin arraun egiteko gonbitea egiten zaigu bai, baina non geratzen da hori guztia 155.000 herritarrek eskaintza paregabea egin eta ezezko ematen bazaie. Orain hilabete gutxi Pradales lehendakariak kalitate demokratikoa hobetu eta besteak beste herritarren parte hartzea indartzeko lan egiteko helburuarekin demokrazian sakontzeko ponentzia baten eraketa sustatu zuen. EAJak eta PSek ponentzia honen eraketa justifikatzeko adierazi zuten besteak beste herritarren eta eragile sozialak entzun eta hauekin lankideta sustatu behar zituela eta horretarako mekanismoak bilatu behar zirela. Nekez ulertu daiteke planteamendu hau esku artean eta horrelako gauzak esan da
Jaurlaritzak eta gobernua sostengatzen duten taldeek demokrazia parte hartzailerako ariketa honi ezezkoa ematea. Ez da ulertzen. Herritarrak entzun eta hauekin lankidetzan aritzeko bidearen kontra kokatzen da gaur ezezko bozka bat. Beraz, esan bezala, ikuspegi demokratiko batetik, guk uste dugu ezezkoa akats larri badela. Eta azken urtean hemen esan dituzuen gauzetako asko, erretorika hutsean uzten dituela. Guk uste dugu, gaur mahai gaineratu diren elementu guzti hauekin, eta horiek guztiak kontuan izan da, 155.000 sinadura horiek kontuan izan da, gaur aukera bakarra dagoela pleno honetan, eta da, baiezko botoa ematea. Uste dut, mezu oso potentea helaraziko geniokela gizarteari. Eta mezua izango litzatekela parte hartzea balioan jartzen dugula, baino haratago legebiltzar honek baduela prestutasuna elkarrizketarako eta entzuterako. Eta hori oso gauza handia litzake, abanguardia batean kokatuko gintuzte. Beraz, espero dut akatsa zuzentzea eta gaur legebiltzar honek ekimen honi baiezko borobil bat ematea. Eskerrik asko, Kortajarena anderea. Mesedez, kontrako txandan, Martínez anderea, Vox, zurea da hitza.